Kaixo artistak, bideo honen bidez, hasiera emango diot erreprodukzio zerrenda bati, non oposaketen inguruko informazioa emango dudan. Nik oposaketak orain dela 6 urte, 2017ko deialdian gainitu nituen, eta hortik aurrera praktikak eta gero funtzionarioa naiz, lehen hezkuntzako irakasle funtzionarioa naiz. Eta kanal hau sortu nuen umei laguntzeko, familia batzuei laguntzeko, eta batzutan ere beste hezitzaileei honako bideo batzuekin laguntzen badiet, primeran. Beraz, lehenengo bideo aterako dut, eta ikusten badut interesatzen zaizuela, iaia gauza guztiak azalduz joango naiz. Beraz, gaur zerekin hasiko gara. Gaur, hementxe Canva erabiliko dudan aurkezpen agian erakusten dizuet, baina bestela hori, joango gara ikusten. Baina zerekin hasiko gara, 2023ko martxoaren 31an atera zuten albiste famatuarekin, espero dudana zuok ezagutzea, non oposaketen data aurre ikuspena ikusten den eta informazio interesgarri pilo bat agertzen. Lehenengo gauza, deialdia, 2022ko abenduaren 28ko deialdia gogoratzen dute, beraz hemen klikatuta hor agertzen da deialdia, PDF batan, baduzu deskargatu, nik bi hauek bideoan jarriko ditutzuok irakurri ahal izateko, badazpada. Orduan, zer ikusten dago? Lehenengo gauza esan nahi dudana da, lehen hezkuntzako tutoriontzako, bigarren, laugarren eta zigarren mailakontzako programaketa didaktikoa aurreko dekretuarekin egin dezakezu. Hori ikaragarri garrantzitsua da batzuentzako. Eta gero ze, ekainean, 2023ko ekainean, matrikula egiteko epea zabalduko dela, irailaren bigarren agostaldian programaketa didaktikoa eta hori aurkezteko, bestea da hori oposizio ez baztertzailea baldin bada, baina nik bideoa batez ere oposizio baztertzailea egingo duzuen ontzako, ze besteok suposatzen du gutxi gora bera kontrolako duzuela. Eta urrian, azaroan, alde batetik idatzizko froga ez da bestetik ahozko. Orduan, honekin zer, horrek esan nahi du ziurraski ekainean merituak eskatu beharko direla, ezta? Orduan, merituak zer dira azkenean, laurden bat, ezta? Gero berez prestatu agian interesatzen bazizue grafiko bat eta salpen hobeak egingo ditut, baina Eta beste 176 zer da? Idatzizko froga eta programaketa didaktikoaren defentsa zein tokatutako unitate didaktiko baten defentsa, ezta? Orduan, idatzizko froga zuo jakitea bi eren horren erdia dena, gaitegia aurrera damatea 31 gai egonda lehen hezkuntzan dinot, besteak gogoratu 25 gai direla, bakoitzak egingo du berea, 3 bola aterako dira, eta horietatik bat aukeratu eta 2 ordutan defendatu. Hori normalean 9-etatik 11etara egiten da, ezta? Eta gero bigarren atalean, normalean 12etatik ordu bietara, gutxi gora bera, edo 11:30etatik ordu bat terdietara, 170 balio duen kasu praktikoa aurrera eramatea. Beraz, gaitegiaren 170, kasu praktikoan 170. Eta beti, 2.5 puntu atera behar dira froga bakoitzan gutxienez dana gainditzeko. Eta azaroan urriaren amaieran edo, ahozko froga. Ahozko frogan zer egin beharko da programaketa didaktikoa defendatzea lehenengo 2 minututan, ezin da ez ere erakutsi, bakarrik programaketa didaktikoa eskuetan, sortutako txostena, eta 2 minututan lasai hitz egitea. Eta gero 160 zer balio du, haiek 3 bola botata, zuok 3 bola horietatik, unitate bat aukeratzea. Eta 40 minututan defendatzea. Horrekin guztiarekin, opea egin duzu. Eta jakitea 7 plaza daudela. Beraz,
interesatzen bazaizuenik azalpen guztiak, ja, 14 urte daramatzan irakasle baten azalpenak eta laguntza ematea poliki, ea, bideo honetan esaten badidazue eta ikusten badut interesatzen zaizuela, aurrera emango dut. Ados? Beno, bai bukatu nahi duela, zuei esanez, aurten bai. Eta kontu zibili dekretu derriarekin, ze batzutan, gauza batzuk bai, beste gauza batzuk ez, denetarik, orduan ni pres nago batzuei laguntzeko eta eagunen batean eskola beran kontziditzen dugun. Beste bat arte artista